Egunon guztioi, espero dut ongi zaretela, hemen duzue aste hontako Sixpacka. Hendaiako Enbata gaztetxea gaualdi bat antolatu du maiatzaren 18an, errepresoaren aurkako gaualdia. Ekainean epaituak izanen diren 5 gazten alde eginen da, 3 talde ezberdinak joko dute eta jatekoa eta edatekoa izanen da. Astelehenean, 250 pertsona inguru elkartu dira Donibane Loitzunen aurtengo lehen Euskal Herriko erailketa matxista salatzeko. Erailketaren parean, justiziak bere funtzioa bete ez duela salatu du mugimendu feministak. Maiatzaren 17a mobilizazio orokor eguna izanen da, azterketak euskaraz aldarrikatzeko aurten ere. Basoa frantsesez egitera behartuak izanen dira ikasleak. Jasaten duten mespretxoa salatzeko dei egin du Baionako ikasle asanbladak. Joe Bidenek Estatu Batuetako presidenteak esan du ez duela Israeli armak bidaltzen segituko Rafa hirira sartzen badira. Bitartean mundu osoan zehar Palestinaren aldeko protestek segitzen dute, hegoaldean akanpalekuak daude 4 kanpusetan. Nepalgo auzitegi gorenak gobernuari agindu dio Everest eta Himalaiako beste gailur batzuk igotzeko emandako baimenen kopurua mugatzeko. Helburua natura babestea eta giza hilarak saihestea da. 2019an Everestetik erregistratuak diren 11 heriotzetik 4 gainpopulazioaren ondorioak baitira. Texaseko gizon batek errekor bat apurtu du parasutista zaharrenarena. Ia 107 urterekin Alfred Al Blask du izena eta jada tandemean jauzi egin duen pertsonarik zaharrena da 103 urterekin. Zuek egingo zenukete? Mila esker guztioi Sixpacka segitzegatik, heldu den astean ikusiko dugu berriz elkar bitartean badakizue ongi izan eta laster arte.